Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan duguna dantzataldetik Aritz eta Itxaso etorriko dira platora. Ondoren Geituko Maitanerekin hitz egingo dugu eta azkenik Nabarraldeko Angel ere etorriko da guregana. Dena den, lehenago has gaitezen betiko edukiekin. Ikus ditzagun gaurko efemerideak. 1961 uztailaren batean Diana Spencer Galeseko printzesa jaio zen. Gainera, uztailaren batean ere, baina 1964an Juan Domingo Perón Argentinako militarra eta presidentea hil zen. Bestalde, uztailaren batean, baina 1987an Guardia Zibilak Jose Antonio Ortega Lara aurkitu zuen Arrasateko zulo batean etak 532 egunez bahituta izan ondoren. Eta bukatzeko gaurko egunez, baina 2004an Marlon Brando aktore estatubatuarra hil zen. Goazen orain gaurko lerroburuak ikustera. Nafarroak 78 koronabirus kasu berri atzeman zituen atzo, Sarriguren, Zirauki, Burlata, Arrotxapea, Korella, Iturrama eta Mendillorin zenbatu dira kasu gehienak. Nafarroko lanpostu publikotan euskera ezagutzeko derrigortasun eza eta ondorioz herritarren eskubideak ez bermatzea salatu du behatokiak. Ostiralean manifestazioa deitu du Kontseiluak Iruñan. Iruñako espetxeko egoera kezkagarria dela adierazi dute SOS presoak ekimeneko eragileak. Nafarroko gobernuak 2021-2024 enplegu plana sinatu du zen langile komisioak eta langileen batasun orokor sindikatuekin eta 700 milioiko inbertsioa izango du. Nafarroko Berdintasunerako Institutuaren kanpaina batek estatuko sari bat jaso du. Sanduzelaiek 10.000 metro karratu baino gehiagoko parke berri bat estrenatuko du berdegune handi bat eta haurrentzako eta kirolerako guneak dituen azalera zolatu bat ditu. Iruñeko udalak Iruñeko erraldoi eta buru handien konpasaren irudien konserbazioaren gaineko azterlan bat eta 3 dimensio eskanerra aurkeztu ditu. Euskara Abentura aisialdi eta denbora libreko programa uztailaren 6an Lekarozera iritsiko da. Emakume presoek eskainitako liburua jaso dituzte Iruñan eta mikrojaialdi poetiko batean izan dira. Zea Maizek taldeak kontzertua eskainiko du Iruñeko Ziudadelan uztailak 10 gaueko 9:30. Gaurko komunikabideen azalak aztertzen jarraituko dugu. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Albiste nagusia, Navarra Sumak esporrini gezurra egotzi ondoren erorien proiektua geldiarazi duela da. Horretaz gain, 2024 arte Nafarroako enplegu planarentzat 701,7 milioi bideratuko direla jakinarazten du Notiziasek. Eta Oliteko enpresa batek kilkerrekin animalientzako janaria egingo duela ere aipatzen du gaurko azalean. Bestalde, CaixaBanken aurreakordioak Nafarroako 52 langileren irteera suposatzen duela jasotzen du. Eta Emilio Saenzen Volkswageneko presidentziako berehalako irteera azpimarratzen du. Gai aldatuz, liga sadarren hasi eta amaituko dela jakinarazten du. Eta azkenik, handui kezkagarriek 3 kasutik bat eragiten dutela nabarmentzen du, eta bereziki 40 urtetik beherakoei eragiten diela. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu. Titularrak nabarmentzen duenez, Sánchezek inoiz ez dela Kataluniako erreferenduma izanen dio, baina ERZek eta PPek ez diote sinisten. Argazkiaren bidez aldiz, txertaketako kolapsoa erakusten du. Horretaz gain, FNMCko lehendakariak bigantzak egotea oso zaila dela uste duela ere jasotzen du azalonek. Bestalde, Nafarroako enplegu planera 2024 arte 701 milioi bideratuko direla jakinarazten du. Kiroletan, Osasuna espainolen aurka hasiko dela aipatzen du. Gai aldatuz, Emilio Saenzek Volkswagen Nafarroan izango duen erabateko errelebua iragartzen du. Eta amaitzeko, Ujue eta Santa Kara artean 2 presa planteatzen dituztela jakinarazten du, ponpaketa zentral baterako. Gararen azala aztertzera pasako gara. Albiste nagusia, Saez de Egilaz eta San Epifanio ongietorringatik atxilotuak eraman dituztela da. Gai aldatuz,
PSNek esku hartu eta mailarekin erorien inguruan egindako akordioa hautsi egin dela jakinarazten du. Gainera, Akitania Berriko Kontseiluan dozena bat euskal hautetsi izanen direla azpimarratzen du. Bukatzeko, EAen 19tik 39 adintartean kutsatze kopurua bikoiztu egin dela aipatzen du. Berriaren txanda da orain. Titularra, Nafarroak 3 urterako enplegu planean 700 milioi euro inbertituko dituela da. Argazkia dantzari inkonformistei eskaintzen die. Horretaz gain, Sánchezen hitzak ere nabarmentzen ditu gaurko berriak. Esanez, ez dela autodeterminazio erreferendumik egingo, PSOEk ez duela hori inoiz onartuko. Gai aldatuz, oraingoz ez dela izurriaren gaineko planik aldatuko iragartzen du. Eta Bayerrek Miramonen biralgenen laborategi berriak zabaldu dituela ere aipatzen du azalean. Amaitzeko, presoen harreren aurkako atxiloketak azpimarratzen ditu. Euskal Herria Irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, Nafarroako gobernuak 3 urterako enplegu planean 700 milioi euro inbertituko dituela da. Horretaz gain, Panadero de Ugi gozotegian langile bat makarroi plater batengatik kaleratu dutela jakinarazten du. Eta amaitzeko, azken 26 egunetako koronavirus kasu kopururik altuena erregistratu dela nabarmentzen du, osotara 78. Orain duguna dantza taldeko Aritz eta Itxas etorri zaizkigu platora. Kaixo bikote. Kaixo. Egunon. Zomoduz? Ongi, pixka bat ia ez dakit, egoera honi buelta ematen saiatzen, ematen du orain pixka bat lasaitzen ari dela kontua eta ohitzen poliki-poliki. Ze izan dituzue urte hau agian zaila izan da? Bai, egia esan hori pandemiarekin hori gauzak egon dirala pixkat zail, egia da alde batetik zorte izan dugula, gutxinaka ja egoera hobetzen joan zenetik dantzatzeko aukera izan dugulako, baina oraindik ere hor pixkat normaltasunari itzultzeko oraindik falta da, ez? Bai, lehen esate baterako saiatzen genuen gela itxi batean, hor sartzen alginen 30 lagunetik gora arte ere, orain, azarotik saiatzen ibili gara kalean esan dezagun, edo behintzat estalperi gabe, patio batean esan nahi dut, baina tarteka bada frontoi bat ere eta hanen saia genezakeen euriari zuenean, baina jende kopuru murriztuarekin, maskarillekin, eta horrek guztiak ekartzen duenarekin, ez? Eta, pixka bat, esan Itsasok zioen moduan, sorte izan dugu ensaiatzeko rutinari eutsi ahal izan diogulako, baina ez du zer ikustekorik lehengoarekin, eta pixka bat garaian gertatu diren berritasunei egokitzeko saiakeran eta une oro pixka bat oinak ez sobera lurrean. Emanaldiak adibidez mantendu dituztu ala kopurua murriztu da? Kopurua nahiko murriztu da, bai egia da hori pasaren urtean bai hori data hauetan gutxi gora behera eta iraialdera eta emanaldiren bat izan genuela, baina hori izan dira behatzekin kontatu daitezkeenak, eta orain badirudi berriz pixkanaka hasiko garela, apiriletik eta izan dugu baten batola solte, baina orain berriz hasten garen. Emanaldien artean bai bat ez, nolabait berezia edo izan dela, San Juan bezperan ez, egindakoa, soka dantzarena. Zergatik da berezia ez, emanaldia? Berezia berez, eta urtean gehiago izan da urte terdiren buruan, Iruñan, plazan edo kalean, esan dezagun, dantzatzerik izan dugun lehenengo emanaldia. Orain artekoak izan dira iazkoak esate baterako eszena baten gainean, publikoa nahiko urrun, eta guri gustatzen zaiguna da justu kontrakoa, gu gara kaleko dantzariak eta gustatzen zaigu jendea ondondoan izatea. Eta hain zuzen ere, agian horregatik da berezia soka dantza, hain zuzen dantzariak ateratzen dira plazara, baina gero publiko edo ikusle izan den jende hori dantzara gonbidatzen dugu eta hor galtzen da distantzia hori, edo
esan nahi dut ez da publiko, ez da antzezle edo dantzaririk, denak gara bat, ez? Eta pixka bat soka dantzaren nozioa edo pixka bat zentzua hori da, ez? Komunitatea irudikatzearena eskuetatik helduta, eta gero, hori, ikusle izan den hori, sokara gonbidatzea, esaten da, soka berekoak izatea, ez? Hain zuzen ere uste dugu, gure eredu koreografiko honek hori islatzen duela, ez? Edo bai, hori ikustarazten duela. Eta beraz, horregatik da berezia, eta gero berezia guretako guk sortua izan delako. Hori 2013an hasi ginen sokadantza egiten San Blas egunean eta San Juan bezperan ere, gero orain arterako bidean egokitzapen batzuk eta aldaketa batzuk egin dizkiogu sokadantzari, bizirik dagoen seinale ez, hori urtero modu beretsuan, baina ez justu berdinan egin izan dugu, eta aurten izan da gozamena berriz ere kalean dantzatu ahal izatea. Eta nolakoa izan da, nola joan da urtengoa? Desberdina izan da, berezia izan da? Egia da, azkenean hori Aritzek dioenarengatik gogotsuzoa zela, hori Iruñan plaza hartzen duzun lehenengo aldia dela, eta urduritasun horiek, baina ere gogo horiek ezakit. Eta jendeak ongi erantzun zuen, herritarrek eta gerturatu zen jendeak? Bai, egia esan, ez genuen beste jende espero edo, baina saldo mordoa elkartu zen, hori segurtasun neurriak, maskariak eta hola erabildiz, baina egia esan nik uste harrera ona izan zuela eta pozik. Eta aipatu duzuez, 2013an uste esan duzula ez, baina denain dantza hau oso antzinakoa dela ez, nola baita gastoak edo froga. Bai, hori beti erabiltzen da, horako sorkuntza bat egiten duzunean, jendea harrapatzeko ez, edo aitzaki izateko, ez da beharrezkoa ere, baina egia da esate baterako bere garaian aurkeztu genuenean, pixkat oinarritu ginen, 19. mende bukaeran, 20. mende hasieran, Arrozapeko festei dantza baten bitartez ekiten zieten bertako mutil eta neska nagusiak, maiordomoek, eta pixka bat hori aintzat hartuz, nik uste hemen badugula aitzakia zerbait sortzeko. Gero badira lehenagoko referentziak ere, sokadantza Europa guztian, eta esanen nuke kasik Europatik kanpo ere mundu guztian edatua dagoen eredu koreografikoa da, guk badugu gure moldea, eta pixka bat guk esan nahi dut Euskal Herrian. Badira ezberdintasunak ere, batetik bestera, baina badira hor komunean ditugun ezaugarri batzuk, eta pixka bat ezaugarri horiek aintzat hartuz, eta kanpoko referentziak ere ezagutuz, gurea osatu genuen, ez? Eta, lehen aipatzenen pixka bat denbora honetan nola egokitzapen batzuk egin dizkiogun, ikusten genuelako, hain zuzen ere, hasieran nola oinarritu ginen, duela 1 urteko referentzia batzuetan, eta ikusten genuen hori, nondik ikusten duzun, baina izan zezakela zentzu bat, baina guk nahi genuen funtzioa izan zezala sokadantzak gaur egun, ez? Uste dut hori duela gure dantzek daukatela erronketako bat, gaur egun zerbaiterako balio dizagutela, ez? Eta orduan, aldatu genuen pixka bat jantzia, forma koreografikoa ere bai, lehen egiten genuen San Blasetan mutilek ateratzen zuten soka eta taldeko neskek dantzatzen zuten ondotik, edo sartzen ziren dantzara, San Juanetan aldrebes, neskek soka atera eta taldeko mutilek ondotik dantzatu, eta erabaki genuen, aipatu dugun bezala, sokaren funtzioa baldin bada komunitatea islatzearena, behar genuela kanpoko jendea ere dantzara gonbidatu, eta ez zedila izan diferentziarik neska edo mutil artean, baizik eta denek elkarrekin dantzatu, gure beste dantzetan egiten dugun bezala, espata dantzan edo trokeo dantzetan, eta beraz eredu horri eutxi eta protagonistak izan daitezela dantzariak, bai? Eta urtean zehar, bakoitzak egindako merituen arabera, irabaz ezatela plazara ateratzeko aukera hori, ez? Eta horiek izan dira pixka bat azken urtetan sartu ditugun aldaketatxoak, eta momentuz hola eutxiko diogu sokadantzari, buruari beste buelta bat eman eta beste zerbait erabakiko dugun arte edo ez ikusiko. Merituen arabera zer da, ohore bat sokadantza dantzatu alizatzea, zuentzat?
Bai, egia esan, azkenean hori islatu behar duzu urtean zehar egindako esfortzua edo, hori bai entsaioetan, bai taldean ere, hori elkarrekin egiten dugun lan hori, eta egia da taldean dantzari saldo majoa dugula eta dantzari ona gainera, eta guztiek merezi dugu eta guztiek azkenean egiten dugu esfortzu hori. Hor da, momentu hortan justu islatu behar duzu lan, urtean zara egin duzun lan hori ere plazan eta berak esaten zuen bezala gure lagun, familia edo ikuslez inguratua ez. Eta izan duzu ez, toki desberdinetan egiten dela soka dantzantzeko bat, eta zeintzuk dira mankomunean dituzten ezaugarriak, ez? Agian dantzari buruz ezakien norbaitik nola azaltzen diozu zer den soka dantza? Bai, soka dantzak lehenengo eta begietara gehien edo azkarren jotzen duen ezaugarria da hori, hainbat lagunek eskuetatik helduta dantzatzen duten soka dela, dantza dela, esan elkatean. Eta gero nola ez den borobilitxia, baditu bi dantzari punta bakoitzean eta horiek izaten dute gurean behintzat rol berezia, beste toki batzuetan ere bai, baina aurreskua, atzeskua, hortik dator, aurresku famatua, lehen eskua ez, sokako lehen eskua eta atzeskua, atzeko eskua ez. Horiek izaten dute dantza nolabai gidatzeko ardura ez, eta dantzaren momentu puntual batzuetan gainera hartzen dute taldearen edo sokaren ordezkari izateko ardura ere. Momentu batean desafioa dantzatzen dute, ez? Hola ditzen zaiona, pixka bat ez da desafioa ere, da agur bat edo, ez? Agurtzen dute elkar, soka ateratzen da plazara, buelta bat ematen zaio plazari erakusteko zintzuk aterako diren urte horretan dantzara. Eta gero, ezaugarriak diodan bezala herritik herrira aldatzen dira, baina beste ezaugarritako bat izan daiteke toki ezberdinetan, Euskal Herriko toki ezberdinetan ematen dena, da soka burutik pasatzen direla sokako dantzari guztiak, ez? Hori aseri dantza ditzen zaio parte horri, edo ditzen diogu behintzat, eta aurresku toki hori hartzen dute sokako dantzari guztiek eta hor erakusten dute momentu batez behintzat soka buru izateko kapazitatea dutela haiek ere, gaitasuna dutela. Eta gero iruditzen zait, lehen esan dugun bezala nola funtzioa den pixka bat komunitatea irudikatzearena edo talde kohesio, komunitatearen kohesio hori islatzearena, hor ere sokaren zubiak egiten direnean, esaten da hori dela sokari egiten zaion korapiloa, ez? Aurten atera dugu soka plazara, korapilatu dugu gure komunitate txiki hori eta heldu den urte arte lotua eta bildua egonen da eta ondoko urtean berriz ere erritu hori errepikatzea, ez? Eta esanen duke, ez da errez simbolismo hori benetan hola ote den interpretazioak dira, ez? Baina guretako balio du, interesgarria da zentzu hori ematea, taldeari begira batez ere esateko, urte bat pasa dugu, berriz heldu gara ona, agian aurreko urtearekiko dantzari batzuk berriak dira, beste batzuk falta, baina hemen gaude berriz, ez? Eta hori partekatzea kanpoko jendearekin ere. Oso polita. Eta gainera, bi datea konkretutan egiten duzu ez, San Juanetan eta San Blasetan, hori ere zer dela eta nahita ez? Esaten du, alde batetik udari, San Juanetan udari ere ongetorria egiteko, suposatzen da daudela lotuak neguko eta udako solstizioekin, eta horregatik bi data zehatz horiek. Eta Iruñako herritarrek badakite bi data horietan soka dantza egiten duzuela, ala oraindik jende asko ez du ezagutzen. Nik uste badoala gutxinaka hori ere indarra hartzen, hori hasieran pixkat gehiago kostatzen zen eta gu ere bonbo gehiago eman behar genion, baina orain egia da jende asko ez dakit data egutegien apuntatua izanen duen edo ez, baina ikusten duzu geroz eta jende gehiago hurbiltzen dela, hori. Kontsolidatzen ari da ez? Hori da, bai. Azkenean urteak dira hasi ginenetik, hori 2013, eta gutxinaka badoa indarra hartzen hori ere. Eta soka dantzaz gain, orain egun hauetan edo datozen datetan baduzue beste zerbait prestatuta? Orain
gauzak normal balira, San Ferminak etorriko lirateke eta San Ferminak dira guretako urteko datarik berezienak norbait esateko beste batzuekin batera. San Ferminetan tokatzen zaigu normalean prozesioan ateratzea, eta ondotik udal plazan dantzatzea, bai 7an, baita 14ean ere. Aurten ezingo da, eta beraz, emanaldi horien ordez beste emanaldi batzuk antolatu ditugu udalarekin batera, eta esate baterako heldu den uztailaren 5ean, arratsaldeko 8etan Ziudadelan dantzatuko dugu udako programazio horren baitan. Eta uztaila bukaeran ere, oker ez banaiz, oraindik guztiz finkatu gabe dago, edo zehaztu gabe, baina Txabakoitzen eta Herripagainan ere, bina emanaldi izanen ditugu pixka bat auzoetara ere heltzeko helburuarekin. Eta emanaldi horietan emanen ditugu gure dantzak, soka dantza, besteak beste, pixka bat Ziudadelan estena gainean eta pixka bat, zentzua galduta pixka bat ikuskizunago edo ezakit nola bilakatua. Esan nahi du garai hauetara egokitu beharra eta dantzatzeko horrelakoak ere egin behar ditugu, ze oraindik ere ez gaude gauzak lehenago komaneran egiteko moduan, ez? Baina, behintzat, sortea dugu dantzatzeko aukera dugulako, guretako ere, esan nahi dute, egoera hau horren, ez dakit, pisua izaten ari baita, dantzatzeak ere, osasunari begira ere, ez dakit, badu zerbait terapeutikoa, ez? Eta egia da eskertzen dugula naiz eta baldintza horietan izan, ez? Eta gero, udazkenera begira, pentsatzen dut egoera hobera baldin badoa, hor aukera gehiago izanen dugula. Baditugu emanaldi batzuk hitzartu antxean edo, kanpora ateratzeko ere, esate baterako Maulera joan alizateko, eta Iruña inguruan ere beste emanaldi batzuk egin alizateko. Beraz, ematen du, hortzimuga pixka bat argitzen ari dela, baina, oraindik ere pixka bat tentuz, ilusio gehiagirik egin gabe, gero kolpea ez hartzeko. Eta adibidez, emanaldi hauetarako sarrerak edo eskuratu behar dira, nola da kontua? Guretan hain zuzen, ez da sarrera fisikorik behar, baina irekiko dituztela ateak 45 minutu lehenago uste dut dela, eta hori, bai komeni dela hori pixkat lehenago joatea, behintzat, aforo, ezakigu beteko den edo ez, baina behintzat leku hori izateko, eta espero dugu behintzat. Eguzkipean ez tokatzeko behintzat, badira zuait batzuk eta erosoago goten da itzaletan. Egia esan, iaz irailean dantzatuko genuenean, jende desente bildu zen, egia da, eta aurrekoan ere soga dantzan ikusi genuen, guk gogoa genituen, baina agian inoizko ikuseko pururik handiena aurten, eta pandemia baten erdian, beraz horrek zerbait esan nahi du ez. Ia, udaletik ere pixka bat zabaltzen den emanaldi hori badela, eta jendeak ikustera etortzerik duen, zen ikuste, jendeak ere eskertu egiten dituela olako gauzak, ez? Pixka bat urtea parte ezberdinetan markatzen dizkigutan ritual hori galdu ditugu, eta hauek izan ote daitezken horien ordezko, ez? Pixka bat. Mainotendu daitezken gauzak txikiak, ez? Hori da. Ea jende animatzen den. Hori da, bai. Ez dakit ez bukatzeko zerbait gehitu nahiko zenuketen, ala zerbait faltatu izan den esateko, ala bestela ez, mezuren bat, ala besterik gabe jende animatzea zuen emanaldietara, gerturatzera. Hori da, nik uste, aukera polita izan detaikela, ez dugu San Ferminik izanen, baina behintzat, gastatzeko nola ziren edo behintzat ez dezaguna antzi, hori seinale bat, nik uste dut hori ez dela gauza txikia, markatzea urtean zeharreko guztiz egin ezin direnean, behintzat markatzea orain egonen ginateke hau egiten, guretako garrantzitsua da eta uste dut jendearen dako ere izan dezakera bere garrantzia, beraz animatzea hori uztailaren 5ean arratsaldeko 8etan, Ziudadelara etor daitezen hori da, momentu gozo bat gurekin partekatzeko eta behintzat ordu batez antzi dezagun pixka bat egoera zoro hau ez. Mila esker, bikote, tortzeagatik eta primera joan dadila guztia. Mila esker zai. Jarrai dezagun gaurko eta biharko eguraldien iragarpenak ikusten. Gaur, ostegunean, ez dugu aldaketa handirik espero.
Kantauri isurialdean berriro ere behe-hodeiak nagusituko dira eta ipar-ekialdeko haizearekin tenperatura maksimoak asteazkeneko balioetan geldituko dira. Hegoaldean berriz, arratsalderako eguzkia izango da jaunda jabe eta maksimoak 25-30 gradu ingurura igoko dira. Eta bihar, tenperaturak gora egingo du, batez ere barnealdean, eta baliteke termometroak 30 gradutara gerturatzea, eta Ebro ibarrean muga hau aise gaindituko dute. Kostaldean balio baxuagoetan geldituko dira, 25 graduren bueltan. Hegoaldean giro eguzkitsua nagusituko da, eta ipar partean urdinguneak hodeigune batzuekin tartekatuko dira. Gauean baliteke hodeiak ugaritzea eta lurraldearen ipar-ekialdean ekaitz kutsuko zaparradaren bat bota dezake. Haizea suabe ibiliko da, ekialdetik goizean eta iparraldetik arratsaldetik aurrera. Kaixo, Maitane, zer moduz? Kaixo, egunon, ondo, hementxe, lan. Bueno, zu gehituko kidea zara, eta imaginatzen dut, pasaren ekainaren 28a zuentzat data garrantzitsu bat izango dela. Bai, data garrantzitsu bat izan da, eta, bueno, niretzako ni beti urte bete egingo dut gehitu, niretzako beti izan da ospatzeko eta aldarrikatzeko egun bat, eta urten izan da aldarrikatzeko egun bat, baino egun oso potente bezala bizi dut, lan asko egun hortan. Baina, Eta zeintzuk dira, ez, zuen aldarrikapenak? Manifestu bat egin zuten gehituko bazkideek egun hontarako eta aurreko astean hainbat sareetan eta difunditutan. Hasteko aldarrikatzen dena da Eusko Legebiltzarrak lege integral bat onartzea. Hortarako gehitu dauka lantalde bat, gehitu nik beti esplikatzen dela elkarte bat nahiko instituzionalizatuta dagoena, baina gero dauzka komisioak lanean, ezta, hainbat arlo desberdinetan eta dago komisio bat edo lantalde bat enkargatzen dana, dena lanean atope, lege integral bat osatzen hainbat beste talde batzuekin eta bat. Hortarako sortu dute Euskal LGTBI+ behatokia, horrekoan ere aurkeztu zana, eta besterik gabe, errespetuaren alde lan egiteko hainbat instituzio pribatu zein publikorekin legea baten proposamenak jasotzen, ez? Imaginatzen dut. Proposamenak jasotzen eta hainbat arlo eta babesten dituenak, bai hezkuntzan eta lanean eta bar. Eta hori izan litzateke pixkat zuen aldarrikapen nagusia? Aldarrikapen nagusia bat, gero, obviamente, aldarrikatu zen ere manifestuan, barkatu, eman daukat txuleta, lau puntu garrantzitsu zian, nortasunaren garapen askerako konstituzio eskubidea bermatu beharko duken legea, hau da trans lege bat behar degula. Eta, hortan ja notizionak jasotzen ari gara, hasi que nire ustez pentsatzen dut onartuko dela, edo onartu beharko dela, bai. Gero beste manifestuan beti aipatzen dena eta honi ere ez aztutzeko, ez? Beste hainbat herrialdeetan pertsonek mundu mailan ez dauzka dela hemen dauzkagun eskubideak eta beti gogoratzen da manifestuan hori. Hainbat herrialdeetan oraindikan kolektiboaren parte izateagatik jendeak atzen dutela, kondenatzen dutela eta beti gehituko manifestuan hori gogorarazten dugu, zer naiz eta gure aldarrikapenekin jarraitu, ez ahaztu behar lortu ditugun eskubideak oraindikan lortzeko daudenak, baina lortu ditugunak eta badauzkagunak beti kolokan daudela. Eta beti aldarrikatzen jarraitu behar duguan ez eta eskubide horiek eduki, ezin gara ahaztu, porque askotan galtzeko aukera dago, eta adibidez, estatu mailan Espainian, hainbat partide politikoekin, batzutan ematen du, beldurra ematen du, porque hainbeste denbora, hainbeste lortutako eskubideak,
ematen du kolokan daudela edo alditugula galdu. Eta gero, beste puntu garrantzitsu bat manifestuan aipatzen dena, eta gehituko horrekin lan handia egiten duena da, IESaren kontua. Pandemia momentu honetan, COVID-aren kontuarekin pandemian gauden, ez gehala aztu behar, 80. hamarkadan eduki genuen esan bat, izan zen pandemiaz, eta hortarako aldarrikatzen da gehitutik politika publikoak inartu behar diala, duten pertsonei behar duten arreta eman behar zaiela, eta haien aurkako diskriminazioa saiestu behar dela, hondikan estigma oso handia dela. Eta hortaz ezin gehaztu behar, eta pandemian badaude hainbat kasu, agian ez zaiela beharrezko arreta eman gibadun pertsonei eta guzti hori. Orduan gutxi gora bera izango zian manifestuan jarri genituak eta gehituk aurten mahai gainean jarri duena hori da. Eta nola baloratzen duzu egoera? Uste duzu pixkanaka egoera hobetuz doala, ala nolabait agian estankatuta gaudela? Niri beti irutzeit hain zaila galdera hau, porque ematen duz probasikoa, beti egiten dugute galdera hau, nola baloratzen duzu gaur egun egoera, eta ematen du erantzun barrezkoa, legeekin eta bar, aurrera goaz, adibidez orain kola lei trans eta bar, atzoko notiziekin eta bar, aprobatzen ari diala proposamena eta bar, aurrera goaz, baina gero ezin gehaztu adibidez oen dela gutxi basaurin gertatutakoak, hemengo terrazan bandera bat jartzen dugunean gure egoitzan, hurrengo gunean bandera ez dago, horrelako gauzak azkenan ez dut, baina horrendik antzen malan dagoen egiteko ez da, edo ni lasartekoa naiz eta aurreko astean lasarteko festak izan zian, eta bi eraso sexista egon zian festetan, hortxaketa bat egon zan. Vamos a ver, horrendik lan asko egiteko, gizartea horrendik ez dago mentalizatua, ez dago horrendik gauza asko dagoela egiteko. Orduan, balorazioa, positiboa, 28an gutxinez Donostin manifestazioan jende ugari egon zen, gu gehitu lanean egon ginean Irungo herrian, bertako udaletxearekin ekintza bat egiten, banderak banatzen eta hainbat material difunditzen eta bar, baina, adibidez, hor nahiko positiboa izan zen, Irunen gertatutako emandako ekintza eta bar, jendea ikuste genuen torturatzen zala, materialan bila, amona asko etorrizian seme alabak edo hilo bat zuzkatelako kolektibokoak eta informatzera eta superpolita izan zen egia esan. Horrendik balorazio bira egin behar dugu, baina egia esan nahiko pozik ginen Irunetik. Baina, izan dakoa, beti horrendik borrokan jarraitu behar dugula. Eta zein izango da bidea, edo zein uste duzu dela bidea, ez? Pixkat borroka horretan. Ez daki, nek hau erantzuko dizut gehitu bezala, izan ere bezala gauza erantzuko nizu, baina gehitu bezala erantzuko dizut, lanean jarraitu behar degula eta gehitutik gutxinez mantendu behar degula eta jarraitu behar degula gehitu izaten beste hainbat espazio bezala, hau ere beste bat izan badila, espazio seguro bat kolektiboaren partaientzat edo jendearentzat, jarraitu behar degula lanean bai materiala difunditzen eta sensibilizatzen gizartea hainbat gaien inguruan, bai LGTBI kolektibaren inguruan eta adibidez gibaren estigmaren inguruan eta bar, lanean jarraitu behar degula oraindik gizartea sensibilizatu egin behar delako eta nutrirles de esto. Bai, eta adibidez, niretzako gauza garrantzitsuenetarikoa egiten duan hemendik da tailerrak egiten diala hainbat ikastetxetan eta abar, zitzaio dauzkagu eta hauek tailerrak ematen dituzte. Orduan, nire ustez hezkuntzara iristea eta gazteriara iristea ez hitz egiteko bakarrik sexologiaren inguruan edo komediaren inguruan, baizik eta ez aniztasun oso guztiaren inguruan hitz egitea eta perspektibarekin hainbat gaiak lantzea oso garrantzitsua iruditzen zait, orduan horrekin jarraituko dugu. Orduan orain etorkizunera begira, baduzue horrela proiekturen bat, abian edo jardueraren bat, gehitutik?
Bueno, dauzkagu hainbat, adibidez, eskuz telefonoak. Adibidez, tailerri dagokienez, dauzkagu ja hainbat tailer planteatuta eta itxita hainbat herritan emateko, eta bueno, eta ikastetxetan ere. Berdin du programarekin egiten dugu hau, berdin du da Eusko Jaurlaritza daukan zerbitzu bat ikastetxetan eta tailerrak egiteko, baina bueno, gero ere hainbat tailer aparte egiten ditu mugen gainetik erakundearekin, honekin proiektu potente bat daukagu, eta proiektu horretatik hainbat gauza ateratzen dira, pues, adibidez, hainbat tailer. Aurten, 2022ko proposatu dugu jutea, ez dakit nola esaten da euskera, casas de acogimiento residencial, ematera bai gaztei eta bai begiralei, eta ikusi dugu gauten, pues igual demanda egon daitekela. Bukatzeko ez, ze mezu gustatuko litzaizuke bidaltzea? Ez dakit, eske segun eta zeini, no? Baina... Eske ni oso simplea naiz, nik esaten dut. Osea, niretzako da hain erreixa, jendea errespetatzea, eta ustea pakean ondokoa. Orduan, mezua da, kolektiboko jendeari borrokan jarraitu behar dugula amore ez emateko, eta laguntza behar badute edo norbaitek laguntza behar badu, laguntza eskatzeko familiari, zerbitzuei, elkarteei, mugimendu alternatiboei laguntza eskatzeko. Eta besteei, hau da, errespetatzen ez duen jendeari edo ulertzen ez duenak, edo oso simplea da landokoa pakean ustea. Ez que ez dakit nola esplikatu da, baina, bueno, basikamente bezua borrokan jarraituko dugula, eta laguntza behar du norbaitei laguntza eskatu behar duela, eta beti daudela espazio seguroak, eta beti dagoela norbait ulertuko duena. Ni esker orduan Maitane. Oso ondo. Hain lanpetuta egon da. Iruñako albisteekin jarraituko dugu. Iruñeko udalak bere ondare-ondasunen kontserbazioarekin eta balioestearekin lotutako lanildoari jarraipena emanez, azterlan sakona eskatu du udalaren erraldoi eta buruhaunduien konpartsa osatzen duten elementuen kontserbazio egoerari buruz. Txosten horretan bilduta daude hala konpartsa osatzen duten irudi guztien eta horiekin lotutako objektuen, jantzien, apaingarrien eta bar egungo egoeraren azterketa prozesua, nola argazki azterketa sakona eta irudi bakoitzaren patologien mapaketa bat. Halaber, udalak 25 irudiak, 8 erraldoi, 5 buruhaundi, 6 kiliki eta 6 zaldiko, 3 dimentsiotan digitalki eskaneatzea eskatu du. Erraldoiak haien arropa eta osagarriak jantzita eta horiek gabe armazioa bakarrik begibistan utzita eskaneatu dituzte. Artxibo digital horiei esker festetako irudi horiek ahalik eta xehetasun handienaz kontserbatuko dira etorkizunerako, gaur egun dauden moduan. Lan hori irudikatzeko eta ezagutarazteko bideo sorta bat eginda, non 3D ereduak ikus baitaitezke, testuarekin eta testurarik gabe, haragi kolorearen eta arroparen koloreak. Eta bertan ere, lehenago ikusi ez ditugun hartualdiak ikusten ahalko ditugu. Izan ere, bideoaren irudi guztiak eta kameraren mugimenduak ordenagailuz sortu dira. Bideo horiek udalaren Pamplona Eskultura YouTubeko kanalean daude eskuragarri. Halaber, horiek ikusteko Pamplona Eskultura webgunean ere sar daiteke. Eta bestalde, gai aldatuz, Iruñeko udalak aste honetan irekiko du 10.000 metro karratu baino gehiago dituen Sanduzelaiko parke berria, patinodromo ohiaren gainean sortutakoa. Urbanizazioak zuzenago lotzen ditu Salba Doktorearen kalea eta Arga ibaiaren pasealekua trantsizio leun eta integrala sortuz. Diseinuak sarbidea errazten du etxebizitza eremutik lehenik plazara eta gero pasealekura iristeko. Izan ere, aurreko patinaje pistak hainbat desnibel zituen eta espazioa hainbatean hiri bilbetik isolatuta gelditzen zen. Bulebar baten bidez, Gridillas udaletxeak eraistaren ondorioz sortu den gune ireki batekin ere lotzen da.
Etxe horien eraispen lanak aste honetan ere amaitzea aurreikusita dago. Mehelinen fatxadetan egiten ari diren azken ukituak egin ostean. Plazak, parkurgunea, aurrendako jolasak, kirol anitzeko gunea eta atari zabaleko gimnasioa edukiko ditu. Orain Navarraldeko Angel Rekalde dugu gure platoan. Kaixo Angel. Kaixo, egunon. Hilabetero bezala. Bai. Hemen. Ohitura bihurtu da eta gustora hemen beti harrera ona eta gai hauek oso interesanteak dira. Gainera justo ez aurreko hilabetean noain 1521 liburuaren aurkezpena edo egin zenuen gaur ere ekarri duzula. Bai. Egia da momentu honetan atzo hain zuzen urteurrena izan zen, 500 urteurrena. 500. urteurrena, eta atzo, eta horregatik gai hori pilpilean dago. Aurten pixkat gehiago, ze pentsatuta genaukan, lagunen artean ezagunak, eta hortan, memoria hortan ibiltzen garenok, biltzea eola, eta batean gertatu da hori, 5 partidukoek deitu dutela hori ospatzea, baina ez gu bezala, baizik eta kontrako jarreran beraiek irabazleak izan zirela, eta Nafarren kontrako garaipena ospatu nahi zutela. Nola gelditu zineten horrekin? Iruditu zitzaigun zintzoa zela. Prepotente, hori garbi da, hori da irabazleen arrotasuna, irabazleen bortzatzaileen, hori da esatea, neska bat bortzatzen dugu, eta gero goazkaletik olako gauza bat, ez? Herri bat menderatu duzu, bere jendea, bere soldadua, bere gizonak hil dituzu, 5.000 hildako aipatzen da, hori dokumentatuta dago, eta hala ere egiten duzu hori, ez? Irabazi dugu. Bueno, oe. Baina azkenean ez atzeratu behar izan dituzue urteurreneko omenaldia edo memoria... Hor izan da polemika gure jenden artean, batzuk atzera bota zutelako eta pentsatu zutelako hobezela provokazioan ez erortzea, eta beste batzuk berriz nahi zuten ara jutea eta aurre egitea eta hori ez. Badago pentsalari bat historikoa Zuntzu, gerraren artea idatzi zuena, liburu oso famatua, eta berak esaten zuen zuk aukeratu behar dituzula batailak. Ez utzi besteek planteatzen eta hortan erortzen. Beraiek planteatzen dute bere toki egokienean, momentu egokienean, beraie interesatzen zaien momentuan, ez zea olakotan sartu behar, zuk aukeratu behar duzu. Eta nire ustez ondo egin da. Ez erori bere provokazioan, ze, egin zutena parregarri etorri ziren 20 pertsona autobus baten, segurazki bokata eta txorizo eta hori ordainduta, eta inguruan Guardia Zibil pila. Foioia izatekotan, bronka izatekotan, izango zen Guardia Zibilekin, ez beraiekin. Hombre, ez du merezi, hola erortzea. Eta gainera, garbi da, Bosek ez dauka ordezkaritzarik Nafarroan, ez dauka jarraitzailerik, garbi da, kanpoko provokazioa dela. Honena, apreziorik ez egitea. Eta gainera ez, kontu honekin ere, agian jende gehiago enteratu da zer gertatu zen 1521. Nere ustez, bai. Nere ustez hori da efektu, nere ustez, onerako izan duen nahi gabeko efektua, ez? Bapatean konturatu geha, hauek ez direla, ez dakit, gogoeta txoroak edo zentzu gabeko, ez dakit, ariketa edo da, baizik eta, ez, gaia hor dagola. Oso lotuta dagola garai hartako memoria gaur egungo debatekin, lotura, zuzena daukatela, eta, zentzu hortan hartu behar da, gainera, gogoeta bezala, ez? Ez olako determinazioa edo olako epika bat, ez? Eta hain zuzen hor dago, ez? Boxekoek epika batetik planteatzen dute, gu berriz perspektiba kritiko batetik, ez? Nire ustez hori ere kontutan hartu behar da, ulertzeko jarrera desberdinak daudela alde batetik eta bestetik. Eta dena denez, nahiz eta provokazio horretan ez hori isirik ez zarete gelditu. Ez. Etengabe ari gaia ateratzen, polemika badago eztabaida baita ere.
komunikabidetan, liburu atera dugu, telebistetan ere baita. Lortu dugu nolabaiteko oi hartzuna. Orain dela 2 aste izan zen hemen Iruñan olako manifa bat baita ere, osea que, bueno, gaia hor dago, bere tamainan. Gaur egun dauzkagu arazo batzu, dauzkagu gure eguneroko gaiak eta hori, eta honek behar du bere kokapena, bere neurria. Eta horrela planteatzen dugu. Gauzak lotzeko zentzu bat behar dute. Eta honek zentzua ematen dio. Ez da gaur egungo gatazka, baina bai, gaur egungo gatazkak ulertzeko, da baldintza ezinbestekoa. Eta pixkatez, artikulu bat ere idatzitzen nuen, nahiko argi ez dakit nola azaldu. Bai, justo saltsa honetan, esaten zute, eztabaida badagola, eta hemen Nafarroko egunkari ospetsu baten, halako baten agertu zen artikulu bat, ez zen bakarra, baizik eta sorta bat izan ziren 3, eta, Jaime Ignacio del Burgo aterazun olako, nolabaiteko baita ere provokazioa. Eta nik esango nuke, Jaime Ignacio del Burgo partio batekoa da, baina ematen zuen bosekoa zela ere, bai, osea, bere jarrera bat egiten zuen besteekin, ez? Eta zentzu berean, bai argumentazioan, eta baita ere provokazio puntu hortan, ez? Eta, esaten zuena, ni ez nahi sartuko, ze alde batetik, gezurra historikoak dira, ez? Zeintzuk etorri ziren, gerra bat zegoela, Agramondar eta Beamondarren artean, hori gezurra da, ze hori gaindituta zegoen, eta bar, olako gozak, ez? Baina, niri batez ere, ez dakit, jokuz kanpo iruditu zitzaidana zen, zentzua ematen zion guzti horri. Bere zentzua zen, imperioa, garai hartako imperio espainola goraipatzea. Osea, orain dela erdi aroan nolabait, amaieran da, baina horren emaitza izan zen imperio espainiarra, esatea, jartzea hortzadarran, jartzea hor mugan, eta esatea, ze handia ginen, ze gloria geneukan, eta bar, esatea, imperioak dira gaur egun, da bortxaketa, da indarra, da herriak menperatzea, aluzinantea da. Gure gaurko perspektibakin, guretzat gizartearen muina dira personak. Personen baloreak, konbibentzia, elkarren arteko lana eta bar. Bestea da, poterea, lurraldearen gozea, rapina, sakeoa, esaten duzu, gaur egun, ze legitimitate daukazu olako gauzak planteatzeko, ez? Benetan pentsamendu arkaikoa erdiarokoa, osea da, ni daukat indarra eta aurrea. Eta zuek ez, nolabait horri bai erantzun diozuela. Bai, gure jarrera zen hain zuzen, erabili genuen referentzia cinematografiko bat, La Guerra de las Galaxias hor dago, El Imperio Contraataca oso famatua, eta esan genuen, eske egia da, mentalidade horrekin, hemen dator izar dizdiratxua, baina da heriotzaren izarra, eta men egiten ez diona, fum, fa! Parregarria, osea, benetan jartzen bazea paper hortan, gaur egun hori parregarria da. Ez dauka, gaurko pensamenduarekin, gaur egun gauden, postmodernidadean eta soziedade bat nahiko aurreratua, eta hori ez, gure baloreak dira demokrazia eta partizipazioa eta holako gauzak, jendea da gizartearen muina, ez? Eta ez, hauentzat da poterea, eta da poterea, da ohorea, da gloria, indarra, uste bosteun urte deskolokatuta, ez? Ez, pensamento politikoan aldetik, benetan, hau da, barbaridadea. Nik egina daukat hori ez, estudiotan eta hori, eta da, goaz, Espinoza, atzea, ez dakit, igual, el zizkampeador, igual izan daiteke honen eredua, bada, seguro. Orduan, norantzogoaz orain? Oiekin inora. Atzeluntzagean. Bai. Gaur egun egia esan, aurrera jo behar dugu, hor dauka gure ertzmuga Europa dela, gaur egun dauden krisi klimatikoak, eta horrekin ez goaz inora.
Hor krisi ekonomikoa, krisi identitarioa, globalizazioa, horiek dira gure zea ez, ingurua eta hori ez. Eta holako planteamenduekin. Ez dakit nola enkajatzen duen Jaime Ignacio del Burgo, pentsamolde hori, gaur egungo Europarekin, dauzkagun mundu mailan erronkekin, holako, ez dakit. Nik ez dakit nola egiten duen, ez? Burbuja baten egon daitekeen, bera nola ja zarra dan, eta segurazki ondo ordainduta, esango, mundua pikutara baldin badoa, ni berdin, ni jarraituko dut nire batailitekin. Provokazioan erori ez, baina bintzat aserrian pixkat baino baitzen zaizun da, Egia esan, etxai erresa dala dialektika mailan. Plan hortan, igual beste planotan, poterea, rekursoak, oi hartzun mediatikoa, hortan ez. Baina argumentazio aldetik, oso erresa da. Erresa desmontatzen. Bai. Hori gaur egun ez du aguantatzen asalto bat. Orduan berak dioenez, pixkat informatuz gero, erresa da ikusten. Hori da. Ikusten da, alde batetik, bere baieztapen nagusiak gezurra direlako, baina hor, berak erabiltzen dituen baloreak eta argumentazioa eta hori, piperrik ez dute balio. Osea, ez da gaur egungo argumentario bat. Denen jarraitzaileak ere izango ditu. Fijo, beti dago olako jendea eta beti daude interesak baita ere olako jarrerak bultzatzeko, horregatik publikatzen diote. Baina ez da, dialektika baten, hori zaude beste terreno baten, ez? Gerin eta olakoek esaten zutena, gezur bat 1000 aldiz esan da, egi ofiziala bihurtzen da, hori da, propagandaren alorrean, ez? Balio du, plan hortan, baina ez argumentazioan, ez politikan, ez pensamentuan. Eta orduan, noaingo kontu honekin zer gertatuko da? Polemika lortu dugu, polemika hor dago, jendea ezagutuko du, hori oso importante da, eta gero ospakizuna, nire ustez, kriterio on batekin, atzeatu da, eta ospatuko da beste momentu baten, datorren igandean, egingo da olako ekitaldi segurazki jende gehiagorekin, sensibilidade gehiago, eta oi hartzun gehiago, eta hor dago, ez. Nire ustez, paradogikoki, eta egia da, atzera pauso bat eman dela, enfrentamentua ez izateko, baina nire ustez onerako izan da. Balorazioa, ez da guztiaren ondoren, ez da ikusiko dugu. Azken finean lortu dugu gai hau plazaratzea, mahai gainean jartzea, eta jendea ulertzea. Eta nire ustez, batez ere, askotan zuk esaten duzu, nik esaten dudana ulertzen zait. Olako adversario bat agertzen denean, nire ustez onerako da, ze ikusten da gai hori hor dagola, eta kontrako argumentoak ez direla defendatzaileak, ez dira defendagarriak, ez? Eta hori onerako da. Ikusi barko dugu, ez? Orduan azkenean gertatzen den omenaldi edo... Bai, ikusiko dugu, igandean hor bilduko gea, egingo ditugu hori, eta nire ustez, lortu dugu behintzat debate horrekin aurrera pauso bat. Egia da, gu hasi ginela urte batzuk, ez, gai hau ateratzen, Nafarroaren konkista eta hori, garai hartan gezur ofiziala askoz bortitzago zen, momentu honetan askoz minoritarioago, baina guk garbi geneukan, hor debatea zen, edo konkista, edo atxikimendu voluntarioa, esaten zutena, ez, Nafarroa nola sartu zen Espainia eta konkistatuta oso garbi, ez. Baina gure alde geneukan gauza bat. Eta zan, planteamendu horrekin, printzipioz abstrakto da, ez, eta ematen du, momentu baten hau edo hau. Eta guk esaten duguna, ez, barkatu behar du, ez zen momentu bat. Etorri zen Albako dukea, baina ezke, gauzak ez ziren bertan amaitu, baizik, eta kriston gerra, 18 urteko gerra egon zan. Eta, karo, hori gertatzen da, debatea, polemika jarraitu dela eztabaida, eta agertzen da, Mariskalaren erreferentzia, noaingo erreferentzia, eta, karo, gerra jarraitu zuen, eta gero, datorren urtean, izango da, amaiurrekoa. Eta, karo, amaiurrekoa gertatzen denean, esangote berriro, zeske hori izan zena, txikimendu voluntarioa, etorri, bagoazela gu, eta, hoxe, hori... Orduan ez, pixkanaka, urtetik urtera, geroz eta jente gehiago ezagutuko du. Bai, eta historia gero eta argiago geldituko da. Nire ustez, gu hasi ginen, bere momentuan, egin genitun kongreso batzuk, eta polemika edo eztabaidak arrazoia, behin eta berriro ematen digu. Hor.
Bueno, orduan Nabarralde bai ari da, ez? Betetzen nolabait bere... Bai, orain ere, liburu hau atera degunean, guretzat pozgarria da, hoixe ez, jendea jarraitzen duela, eta gogoeta hau gerota zabalago, eta hori ez. Ulertu behar da baita ere, beste aldetik ikasten dutela, eta hasieran frontala zena gaur egun gerota isilago, eta badoaz hori isiltzea, ez? Baina batean, noizean behin, hanka sartzen dute eta bosekoa agertzen dira, edo Jaime Ignacio gu laguntzera. Somatu duzu, agian liburuan interesa zakitan diago? Nik aurkezpen batzuk egin ditut liburu honekin, eta egia esan jenden aldetik oso harrera ona. Jendea, kritika ez, esaten dut, balorazio bat, egileek, beraiek hartu dute liburua, beraiek bere ekarpenekin eta hori, eta oso harro daude. Eta, karo, niretzat hori pozgarria da, eskatu liatu dezu jendea, adibidez, aratzazu amezaga, ez? Esaten diozu favore, segidatzen, nabil oso okupatuta, gai hau oso interesantea da, oso importante, zeo zer egingo dizu. Eta egiten dizu, eta gero, gustora gelditzen denean, esaten duzu, hau ez da izan marroi bat, izan da, jendeari egilei ere, pozteko tresna bat. Eta gero jendea bai. Oso harrera ona ikusi dugu, eta guretzat hori pozgarria da. Baina ez, orain ere jendeak jarraitzen duen? Bai, hor, gu zabaldu dugu, momentu honetan oraindik salgai dago, hortik bueltaka, eta ondo ikusiko. Ezagutu nahi duenak gehiago ez, historia? Bai, eta jarraituko dugu. Osea, horrek, esan duguna, hemen ez dala gelditzen, gero eta pauso gehiago, eta hurrengo izango da, orain noain, oraindik ez dut esango hurrengoa, zera maior oraindik urte bete daukagu, ez? Hasi beharko da, ja, mugitzen. Bai, dena doa lotuta, ez? Baina, oraindik hemen gaude. Ez dakitez, ja, amaitzeko, zen mezu edo guztionetatik zer azpimarratuko zenuken? Hau ezustean etorri zaigula, ni pensatzen nuen isilduko zigutela, eta, niretzat ikusten dut, gu landu degula gai bat, eta azkenean asmatu degula. Asmatu degula, hoixe ez, eta jendea, konturatzen da, oso argi gelditzen dela. Hori guretzat, da mesede bat, jarretuko dugu gure lanean, eta ondo, hoixe. Primeran hori da. Mila esker orduan, Angel, beste behin. Tortzagatik, eta egonen gara beste batean ere. Hurrengoa aberta izaten. Ados, eskerrik asko zuei. Beno gaurkoz hau izan da guztia. Mila esker oregoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.